Azken aldian asko entzuten da ikaskuntza erraztu egin behar dela, eta nik esango nuke eremu desberdinetan hasi dela figura profesional berri bat sortzen. Baina nik uste dut ere importantia dela jakitia ikaskuntza errazteaz aspaldi hitz egiten dugula hezkuntzan aritu eta adituak garenok. Eta beti egin diogu referentzia horri ikasteko dauzelako baldintza batzuk eta baldintza horiek barik ezin da ikasi. Zer gertatzen da, orain arte, guk izan dugun bai hezkuntza sistemak eta bai edozein beste eremuetan eman dan formazioan, ikuspegia izan da batez be sistema produktiboari erantzutea eta sistema horrek behar zuen hori lantzea txiki-txikitatik. Zer gertatzen da, batez be arduratu garela eduki zehatz batzuk transmititzeko eta hori egin dugu. Orain, eta gaur egungo gizartean, beharrak beste batzuk diez, eta ikusten dena da, ezagutza, garatu egiten dela modu oso azkar baten, eta inputak eta edukiak eskuratzeko oso modu desberdinak dauzela. Eta orduan, profil berriak gure gizartean, bai lanerako eta bai elkarbizitzarako, beste batzuk izan behar dizela. Ez da hainbeste behar eduki bat menperatzea, baizik eta arazoei aurre itzea, sortzaileak izatea, bakoitzak bere garapen propio eta osasuntsua egitea, eta guzti horrek erantzuten dutxo ikaskuntza esanguratsu batek behar duen horri. Horrezagatik nik esango nuke kontzeptu bera ez dela bape berria, baina bai momentu hontan gure gizartean dauzen beharrak diez berria. Orduan, naiz eta guk aspaldia esaten dugula formazioan ikastaroak eta kurtsoen formatoak aldatu behar dizela jendeak benetan barneratzeko han lantzen dana, sistema berak ez digu utzi zeren beste behar batzuk zitsun. Momentu hontan, bai mundu ekonomikoan eta bai politikoan ikusten dana da beste profil batzuk garatu behar ditugula. Eta aldaketa horiei aurre itzeko behar ditugula beste konpetentzia mota batzuk. Eta horrexegatik orain badauz baldintza gizartean hasteko hitz egiten gauza hauetan. Fokoa beti egonda jarrita orain arte irakaskuntzan. Eta irakaskuntzan egoterakoan protagonismo hartzen zuena irakaslea zen. Irakasleak eramaten zituen bere edukiak prestatuta momentu berean, leku berean eta mundu guztiari gauza bera emateko. Horrekin ikusi dugu ez dugula betetzen orain dekoguzen erronken erantzun horiek eta orduan irakaslearen rola aldatu behar izan da. Orain eskatzen bada kompetentzia transversalagoak edo zeharkakoagoak lantzea eta hori da jakitea proiektu bat diseinatzen, jakitea arazo bati aurre egiten, jakitea kritikoki aztertzen ematen digutena, orduan erabili behar ditugu beste estrategia batzuk, beste teknika batzuk, beste testuinguru batzuk, orduan irakaslearen rola aldatzen da eta horrezagatik orain deitzen diegu erraztailea. Erraztailea zertan, orain hor dagoen figura horrek egin beharko lukena edo ondo egongo litzake egitea ikaskuntza esanguratsua suspertzeko taldea bideratzen jakin beharko luke. Hau da, ezagutu behar du oso ondo taldeetan ematen dizen prozesuak. Eta prozesu horiek zelan erraztu taldekide bakoitzak bere garapen propioa egin alizateko. Eta horrek suposatzen duena da, pertsona bakoitzak bere abia puntua dakala, eta orduan hori ere ezagutu behar dela. Eta horrek ekartzen duena da, mundu guztiak helmuga berdinera ez dela llegatuko. Orduan, egin behar dena da, diseinatu esperientziak zeinetan bakoitzak bere ibilbide propioa egiteko gai dan. Eta guzti hori prozesu horretan behar dan edukiarekin elikatuko da. Baina gauzia da erraztaile batek dominatu edo menperatu behar duela zelan ematen dizen prozesu hori. Zeren ikasi
egia da prozesu pertsonal badala, baina beti eraikitzen da ezagutza beste batzuekin batera. Eta hori ikertute dau, eta hori horrela da. Beraz, zelan bideratzen dugu, bai, elkarrekin eraikitzea ezagutza hori. Hor dau errastaiaren papera. Zer eskaintzen dau, zelan diseinatzen du esperientzia hori elkarrekin bakoitzak ikasi ahal izateko eta garatu ahal izateko, bai? Eta hori maila desberdinetan. Errastaile batek jakin behar du ere entzuten, jakin behar du ere autentiko izaten, jakin behar du batez be galderak egiten, ez hainbeste erantzunak emoten, baizik eta galderak egiten jendeak bere garapen propioa egin ahal izateko. Baina, klar, zelan egiten dugu hori? Bilatu beharko genuke modu bat ere irakasle berriak edo formatzaile berriak trebetasun hauetan kokatzea. Eta, guk ere hortan gauz. 2002an ja, ziginela gure lehenengo berrikuntzekin, lehenengo metodologia berrien esarpenarekin, precisamente hori lortzeko ikaslekin, eta jarraitzen dugu etengabe hori moldatzen, gure ikasleek, irakasleak izango dizenak, menperatzeko behar dizen kompetentziak beste batzuekin egiteko. Ezin dugu formatu irakaslea modu tradizional baten, eta gero eskatu umeekin egin behar dala beste modu baten. Eta horrekin lotut ere, pentsatzen dugu, ez dela bakarrik eskola mailan eta eremu hortan, eta kompetentzia horiek hain orokorrak izan da, formazio eremu desberdinetan garatu behar dizela. Etorkizuneko erronka izango litzake, behingoz, formatzaile guztiek izatea errastaileak. Eta izatea formazioa eta trebetasun nahiko errazteko ikaskuntza prozesuak. Ahaztea gu garela adituak, irakasleok, eta pentsatzea lagundu behar ditugula pertsona guztiak bere prozesua eraikitzen. Hene ustez, gure erronka da, gure euskal gizartean, pertsona zoriontsuak, sortzaileak, osasuntsuak, autonomoak, ikasten dakitenak, erronkei aurre egiten dotzienak, hori lortzea dela gure erronka. Eta nik uste dut hori oso posiblea dela.